Bueno, Traseko lau handietaz hitz egiten badugu, gehien jarraitu izan dudan taldean Metallica izan da, zalantzarik gabe, eta gehien jarraitu izan dudan bigarren taldea Metallicaren parean, izan ere, Megadeth. Megadethetik musikari ezberdinak pasatu dira, etapa ezberdinetan, hasierako diskak oso potenteak dira, kanta askarrekin eta benetan entzutea merezi duen musika da. Gero egon zen tarte luze bat, laukote batek osatu zuen taldea, hemen ikusten dituzmenak dira. Marty Friedman, Keith Ellefson, Nick Menza eta Dave Mustaine. Eta, bueno, polemikoa den talde bata, izan da, hasiera baten Dave Mustaine Metallicako kide bat izan zelako, eta ondoren handi jota edo atera zinean, Megadeth sortu zuelako ez. Eta gero posizio politikoaren inguruan hitz egiten badugu, dauzka kantak anarkismoa goraipatzen dutenak, gerren aurka dauden mezuak, gerrekiko itxenezko ezin dituze daukan talde bata. Bueno, gero nire tentsioa gaitu zidan bere momentuan, hemen ikusten den argazkia. Ikusten delako hor Dave Mustaine komunismoaren aurkako kamiseta batekin ez. Komunismoa debekaturik dagoela markatzen duen kamiseta batekin ez. Eta dira Euskal Herrian badakigu komunismoak zelako garrantzia daukan, Kubarekin zer lotura daukan Euskal Herriak, eta nire momentu batean ez dakit. Ikusita ere bertako euskal talde batzuentzako eragin handia izan den talde batela, Megadeth, ez dakit. Sortu zidan hor ezin egon batez horre guztia. Bueno, guztietan ere, musika mailan oso talde potentea dela. Gerren aurkako mezu oso argia daukala. Disko honetan aipatzekotan, aipatu dituzko orain melodia kapula gogoratuta, Hollywood, Hangaren 18, Five Magic, Mad of Soul, Rest in Peace, dira kanta itxera. Eta disko honetatik, aipatuko nuke diskoa da oso potente. To the Look of Hell, Set the World Afire, In My Darkest Tower, hori da nire momenturik ilunenean, ezeunden bertan, ez dakiz zer. To the Look of Hell ere kanta potentea, ez dakit. Nik uste dut merezi duen talde bat ala entzutea, behintzate arlo musikalari dagokienean eta gerren aurkako mezuari dagokionean, talde referentzial bata. Gero hori, komunismoarekin ziurrenik talkan dagoen talde bata. Aurretiaz hori jakinda, horretaz aukera, eutanasia ere, itxadesko diskoa. Ritmoak jaisten dira eutanasia diskoan, konparatuta aurreko diskoekin. Medios tiempos deitzen diren ritmoa lantzen dira. Eta oso disko egitea da entzutan merezi.